Zeko 11 eta 11 minutu gaur jokatuko da B serieko Donostia Hiria torneoko finala. Salaberria eta Bikuña, Amiano eta Ugartemendiaren aurka izango dira gaueko 9:00 aurrera, eta hemen finaletan egin ohi dugun moduan atarikoa, analisia eta pronostikoa egingo ditugu. Berez atzo ginen grabatzekoak, baina ez genuen denborarik eduki, eta horregatik gaur egunean bertan ari gara grabatzen. Gogoratuko dugu bakoitza nondik datorren. Batetik Salaberriak eta Bikuñak Murua eta Gabirondori irabazi zieten herenegun, eta asteartean berriz Amianok eta Ugartemendiak Senar eta Landa menderatu zituzten. Beraz, biek partida benetan zailak atera zituzten aurrera. Biak ez ziren favorito gainera euren norgehiagoketan, eta horrek are meritu handiagoa ematen die. Final irekia ikusten da. Orokorrean atzeko kuadroetan bi jotzaile izango ditugu, Bikuña eta Ugartemendia, aurrean berriz ezaugarri ezberdinetako bi aurrelari. Batetik Iker Salaberria, teknikoki pilotari bikaina, bihurria eta defensa aparta duena, eta bestetik Unai Amiano, lehertzen duen pilotari horietakoa, ezker bolea altxua duena, horrekin zuloak nabarmen irekitzen dituena, ezker bizia, sotamanoa, pilotari bikainak biak ala biak. Eta gakoa non egongo da? Nik esango nuke atzeko kuadroetan egongo dela. Ikusi beharko da, ea nor nagusitzen den gehien, baina batez ere nor galtzen duen gutxien. Izan ere, bai Ugartemendia eta bai Bikuña biak jotzaileak izateaz gain eta pilotari bikainak izateaz gain galtzen duten pilotariak dira. Partidako pilota asko galtzen dituzte, eta horri begiratu beharko zaio, erreparatu beharko zaio ea nor galtzen duen gutxien, eta horretarako gakoa partida hasierak izan dezake. Partida hasieran ongi sartzen badira bi pilotariak hor lehia bikaina egon daiteke, baina bat bestea baino gehiago galtzen hasten bada, horrek ere pixkanaka konfiantza galdu dezake, kolpea tiratzerakoan beldur gehiagorekin joan, eta horrek bi aukera ekarri ezazkioke aurrelariari, edo gehiago sartzeko abagunea edukitzea edo ez. Eta hor aurrean sartzea lortzen badute, biek Salaberriak behar bada teknikoki pilotari hobea da, Amiano baino, Amiano jotzaileagoa, baina hala ere aurreko kuadro horietan ere bikain moldatzen den pilotaria da. Eta hor ikusi beharko da, ea nork asmatzen duen gehien. Amiano da bikaina egiten ari da, konfiantza betean da. Salaberriarentzat ere final hau esanguratsua da, ez da erraza izaten ari Iker Salaberriarentzat, eta horrelako torneo bateko final batean sartzea beretzako ere garrantzia badu. Beraz, ea zer ikusi dezakegun, eta partida bikaina espero da, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Gogoratu beraz, gaur ez dugu egingo analisia, ziur aski bihar izango dugu. Beraz gogoratu, gaur 9:00 aurrera, Salaberria eta Bikuña, Amiano eta Ugartemendiaren aurka B serieko Donostia Hiria torneoko finalean.